Biziola guretzako da tresna bat. Goierri eraldatzeko tresna bat, Goierriren garapen ekonomikoa beste klabe batzutan pentsatzeko eta egiteko tresna bat, ez? Iruditzen zitzaigun aukera gendukela, garapen ekonomikoa ere beste klabe batzutan planteatzeko, ez? Lurraldetik egingo dana, lurraldeko beharrei erantzungo diena, eta gure eskualdea burujabeago, orekatuago eta iraunkorrago egingo duen garapena bultzatuko duen estrategia bat edo sortu nahian gabiltza Biziolatik. Hasieratik garbi izan genuen proiektuak izaera kooperatiboa izan behar zula, irabazi asmorik gabeko kooperatiba integral bezala eratu genuen Biziola, eta nolabait eskualdeko eragile ezberdinak agulutinatzeko tresna moduan ikusi genuen Biziola bera. Guk beste ekimen askotan bezala, hainbat herritarren bidez eta junginen pixkat ezautzen Biziolako proiektu hau nola izan mamitzen, eta baita ere eskualdeko hainbat mailetan eta forotan eta pixkat junginen honen berri izaten, eta herrien bertan antolatu zen nolabait aurkezpen bat Biziola izango zanaren inguruan eta lantzen naizinan inguruan, eta bertan esan genuen herritarrak eta bazkidetuta bat eta beste, baina nola udalentzako ere mahai gainen zen parte hartzeko aukera, guk bai edo bai egon behar gendula olako proiektu baten, ez? Proiekturako klabea izan da Goilan Fundazioaren parte hartzea. Goilan Fundazioak Goierri eskualdeko kooperatiba industrialak batzen ditu, eta lehen bultzada honetan garrantzitsua izan da, bai babes ekonomiko eman dutelako, baina nolabait proiektua bera eta proiektuaren ikuspegia bera ere babestu dutelako, ez? Nolabait eskualdearekiko konpromiso horren markoa, Biziola eskualderako proiektu estrategiko eta onuragarri bezala irakurri dutelako. Goilanek dauken sustapen ekonomikoa, enpresa proiektu berrien sustapena bultzatzeko logikotik, gaina horiek, enpresa proiektu horiek aldan neurrin, logika kooperatiboetatik, ekonomia eraldatzailearen o ekonomia sozialaren nintzetik ikuspuntutik, logika kooperatiboetatik sustatzeko borondate hori, nolabait atzetik dauzketen kontzeptukatik edo izaketen potentzial horretan, Biziola batek kontzeptualki dauken indar hori, uste Goilanek ikusi zula, abiatuta, aurkeztu zitzaigun proiektu zehaz batetik, elikadurarena eta elikadura sarearen artikulazioa izan zen, berez proiektu bezala aurkeztu zena, horrek atxikimendu hon bat izan zuen, Goilaneko nolabait patronen artean. Artikulatzen saiatzea, benetan interesgarri jotzen dugu, adibidez, elikagaiekin ez, nola lotu ditzazkeun ekoizle gehiago izatea, ekoizle horiek herritako komertzioekin lotzea, hala komertzioi auspotzea baita ere, hor sartu daitezke industriatako jangelak edo osasun zentrotakok edo hezkuntza eskoletakok eta esan nahi zut, badago hor eragiteko abaniko zabal bat, nun behar desberdinek nolabait lotzen ditun eta herri txikiei ere nolabait horiek indartzeko bide bat edo irikitzen duen, ez? Nolabait Biziolak eskaintzezun hasieratik ezan beste artikulazio mota bat. Nolabait pixkat antolakuntza garatuago bat, produktore, erosle, konsumitzaileen arteko olako harreman zuzen bat, antolatu bat, antolaketa horretatik helburu finkatzeko aukerak, atzetik nolabait proiektua bideragarri egin ahal izateko konpromezu pixkat gehigarrik, guzti horri, nolabait, sektore zehatz hori, elikadurarena edo produkzio, bertako nekazal produkzioaren sektore horri eman nahi zion pixkat indar gehigarri hori eta artikulazio gehigarri hori, begionez ikusi izan. Izan zen pixkat gehien bat, Biziolarekiko
nolabait, egin zen irakurketa eta irakurketa horretatik erabaki zen, laguntza, hasierako laguntza hori eskaini, eta gero ere, gure ahalmenen arabera, bai pertsona norbanako bezala eta baita ere pixkat instituzio bezala, beti ere presente horre egotea, biziolarekiko soportu hori emanez, eta guk ere baita gure identifikazioa esan ezagun erakutsiz proiektuarekiko. Ez da aurrez idatzitako ezer, eta olako proiektu batek ez, behintzat egiten dizu eta herritarra ire nahi dio, sinetxarazi, gauza asko bere esku ere badaudela eta inditzazkeula elkarlanen, eta gero baita ere formaz baita ere da oso garrantzitsu ez, nola gai izan danez, herritarrak, Goierriko herritarrak elkartu eta proiektu baten baitan dena abiatzeko ez, eta orduan hoi oso garrantzitsua iruditzen zaigun hoi babestea eta aldeun einen auspotzea, azkenen guk ere ulertzen deulako udalgintza ez izatea udala eta herritarra eta nolabait batak besteai zerbitzu emate ikuskera hoi, baizik eta udalak beha dauzken almenetatik, baina herritarrek dituenetatik saiatzea pixkat, eta hortan sakondu nahi dugu, udalgintza herrigile bat edo iken, herria iken duen udalgintza bat iken, eta herritarrak alduntzen dituen udalgintza bat iken. Esan da bezala, asmoa asko zabalagoa da Biziolarena. Elikaduran eragin nahi dugu, baina kulturan ere bai, eta etxe bizitzan, da aisialdian, argi genuken ez gendula proiektu txiki bat nahi, ez gendula zerbait anekdotikoa nahi, baizik eskualdean benetako eraldaketa sortuko zuen proiektu bat nahi gendula.